Luzea da aitzindaria izan zen. Euskal zinemagintza hastapenean zen garaian, ipar orratza norabide egokian jarri zuen hain zuzen ere. 200 proiektutik gora izan zituen esku artean elektrikarien buruz dela. Hala merezitako omenaldia jaso du bart, zinemira saiaren bidez, teknikari guztiengana zabaldu dena. Iazko azaroan zendu zen Areizaga, Bihotzekoak jota, eta Eba Arriaga bikotekideak jaso du saria. Gaurkoan berriz Kepa Junkerak 2020ko adarra saria jasoko du Victoria Eugenia Antzokian. Bertan Junkerari buruzko berpiztu dokumentalaren proiektzioaren aurretik egingo dute sari banaketa. Mari Jose Rekalde artista nafarraren eskultura bat jasoko du hain zuzen ere. Halere osasun arrazoiak direla medio, Junkera bera ez da aretoan izango. Berpizten sentitu du bere burua Kepa Junkerak 4 urte bizitza publikotik aldenduta egon ostean, itzultzeko garaia dela ikusi du. Izan ere, bere musika ibilbidea eta bizi duen unea jaso du asteazken honetan, argia ikusiko duen dokumentalak gainera adarra sariarekin aitortzare egingo diote. Fermin Aio zuzendariak eta Garazi Belasko zuzendari ordeak ondu dute Kepa Junkera berpiztu izeneko lana, eta honek euskal musikari, konpositore eta ekoizlaren ibilbide artistikoa errepasatu eta haren errehabilitazio prozesua jasotzen du. Zinemaldian estreinatuko dute gaur, baina horrez gain, emanaldi berezia prestatu dute urriaren 20irako Bilboko BBK aretoan. Azaldu dutenez, seguruenik han izango da Junkera berare. Eta Ipar Euskal Herria presta munduko pilota txapelketa urrian hartzeko hain zuzen ere urriaren 23tik 29ira ospatuko da, eta Xabier Kazaubon nazioarteko Euskal Pilota Federazioko lehendakariaren hitzetan kirol lehiaketa moderno bat izango da. Duela 54 urte, 1918an Javier Gil de Biedma Euskal Pilotaren nazioarteko federazioko presidentea izan zen azkena, Biarritzen munduko txapelketak antolatzen, beraz, aurten dator ospakizuna. Bueltan antolatzaileek hautatu dituzten 4 hirietan, Biarritz, Baiona, Bidarte eta Azparne, astebetez 630 kirolari espero dituzte, orotara 360 partida jokatzeko. Lehen aldiz, 5 kontinenteek ordezkaritza izango dute, hau da 34 herrialdek. Gainera, 1952an lehen munduko txapelketak jokatu eta 70 urtera ahalmen urriko jokalarientzat pilota egitarauan izango da azkenean. Munduko horrez gain, txapelketan emakumeek parte hartu eta 32 urtera emakumezkoen zesta puntalen aldiz izango da aurtengoan ere. Eta lerroburuekin bukatzeko nazioartera salto, Vladimir Putin Errusiako presidenteak mobilizazio partziala agindu du. Argitu duenez bakarrik erreserban daudenak deituko dituzte gerrara. Hau da, armadan lehendik ere aritutako herritarrak. Defentsa ministroak zehaztapen gehiago eman ditu mobilizazioaren inguruan, eta esan duenez, 300.000 militar ohi mobilizatuko dituzte. Agintariak nabarmendu du ez dituztela inolaz ere deituko ikasleak edo beste herritarrak, baizik eta lehen ere armadako kide izandakoak bakarrik. Inbasioaren ondorioz, Errusiak okupatutako lurrak atzera berreskuratzeko kontraerasoa hasi zuen Ukrainako armadak duela aste batzuk. Azken hilabeteetan kontrolpean izandako eremuetako batzuk galtzen hasi da, beraz Errusia, Ukraina ipar ekialdean eta hegoaldean, eta horiek horrela Moskuren menpe dauden Ukrainako lurraldetan erabaki bat hartu dute. Erreferendumak egitea galdetuz, herritarrei ea nahi duten beren lurraldea Errusiako Federazioan sartzea. Donbasko Herri Errepublika errusiarzaleek iragarri zuten atzo, hilaren 23tik 27ra egingo dutela galdeketa. Bada asteazkeneko lerroburuak hala errepara ditzagun, aipaturikoak sakonago. Klima larrialdiari helduz iazko azaroan Glasgown egindako COP26ko bileran hartutako konpromisoak gainbegiratu dituzte, eta adituek ohartarazi dute berriztagarrien hedadura laukoiztu behar dela, COP26aren xedeak bete nahi baldin badira. Ildo horretan adierazi dute elkarlanik gabe 2080ra atzeratuko litzatekeela karbono neutraltasuna, eta bitartean Brusela gaur hasiko da aztertzen 2030rako isuriak 50% murrizteko egitasmoak.
Iragan azaroan Eskozian egin zen COP26 bileran krisi klimatikori aurre egiteko konpromiso batzuk zehaztu zituzten. Besteak beste energia berriztagarriak areagotzea edota CO2 isuriak murriztea. Behin 10 hilabete pasata mahai gainean jarritako helburu horiek gainbegiratu dituzte energiaren eta energia berriztagarrien nazioarteko agentziek. Bertan adierazi da helburuak betetza nahi bada laukoiztu egin behar dela berriztagarrien urteroko hazkundea 2030era bitartean. Esan behar da azken hamarkadan 130 ugaritu dela berriztagarrietatik eratorritako argindarraren erabilera eta 124 erregai fosietatik eratorritakoarena. Ildo horretan berriztagarrien ahalmena 108 handituko da urte amaierarako, 300 gigabateraino. Adituen arabera ordea 2030erako nazioarteak 630 gigabat gehiago lortu beharko lituzke eguzki argia baliatuta eta 30 gigabat haize errotetatik. Ibilgailuei dagokienez berriz aholkako 15 gradura mugatza zehaztu zen COP26 bileran. Horretarako 2030erako elektrikoak beharko lukete ibilgailuen ehunazaritzaren eta abeltzaintzaren alorrean aholkatu dute lurrak gehiago ez zabaltzeko, baso soiltzea handitu ez dadin. Izan ere CO2 isurien 120ren erantzule dira. Adituen arabera helburu hauek gauzatzeko bidean elkarlana egokia bada 2050erako lortu liteke neutraltasuna. Aldiz elkarlanik gabe 2080era atzeratuko litzateke. Eta gurean ere konpromiso hauek aintzat hartuz energia berriztagarriak hizpide izan ditugu. Parke eolikoak dira eztabaidagai eta badirudi akordio baterako bidean direla Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Berriztagarriak eta kasu honetan eolikoen alde agertu dira arlo politiko zein sozialean. Baina nolako eredua da ezbaian dagoena. Alegia energia eredua bere jarri da eztabaidaren erdigunean. Energiaz Espainiako gobernuak dio ez duela Garoña berriz zabalduko, hain zuzen ere Teresa Ribera ministroak esan du ezinezkoa eta bidera ezina dela Gaztela eta Leongo Juntaren proposamena. Espainiako gobernuak ez du Garoñako zentral nuklearra berriz zabalduko, hala bai estatu du bart Teresa Riberak transizio energetikorako ministroak. Gaztela eta Leongo Juntaren proposamena ezinezkoa eta bidera ezina dela esan du, ateraldi ideologiko bat dela gehituz. Euskal Herria Bilduko idurre bideguren senatariak egin dio galdera Riberari, izan ere koalizioak pasaden astean eskatu zion Madrili nuklearrei buruzko eztabaida baztertzeko. Hala Riberak gogorarazi du badagoela Garoña desegiteko plan bat eta alde neurrian eskualdea errekuperatzekoa. Eta amaitzeko azpimarratu du Espainiak badituela nahikoa baliabide energia berriztagarrien aldeko apustua sendotzeko energia nuklearraren beharrik gabe. Krisi energetiko eta ekonomikoaren ondorioz ostera esne behiak haragitarako hiltzeko autua asko zabaldu da Europan, esnearen errentagarritasun apala eta haragaren preziona direla medio. Euskal Herrian dena den ez da ugaritu joera hori eta abeltzainek halako kasu gutxiren berri izan dute, hala ere nabarmendu dute ukuyuen egoera oso larria dela. Krisi energetiko eta ekonomikoak abeltzainak ere ataka larrian jarri ditu. Esnearen prezioak ikaragarri egin du gora azken urtean, baina azken hilabeteetako ekoizpen kostuen garestitzeak are gehiago okertu du egoera. Merkatuan esne premia dago arazoa baina haren prezioa eta ekoizpen kostua da. Zenbatean ordaintzen diete bada litroa esnezalei, abuztuan 45 zentimoan. Litro bat ekoizteak ordea 50 eta 52 zentimo artean balio du. Esnezale gehienek urtebete baino gehiago daramate galeretan sartuta. Jaurlaritzaren eta aldundien laguntzekin ari dira egoerari alduten heinean eusten, aurrezkei tiraka asko. Abeltzainek eskatzen dutena da salneurria ez dadila izan ekoizpen kostuak baino apalagoa, horrela behintzat ez omen dute galduko. Kostuak pandemian hasi ziren garestitzen eta aurten jo dute goia. Duela 2 urte pentsutona 240 euran erosten zuten. Azken fakturan 447an, 159ko egoera da hori. Artoarekin gauza bera pasada, prezioak bikoiztu egin dira hilabete gutxi batzutan. Horre gehitu behar zaio abeltzainek bestelako kostuak ere badituztela, euren jakiak, erregaiak, argindarrak kostu denek egin dute gorun. Testuinguru honetan sektoraren egoera ikusita, hiltegiak martxa onari eusten ari dira. Izan ere esnebeiak haragitarako hiltzeko autoa asko zabaldu da Europan. Esnearen errentagarritasuna apala eta haragiaren prezio ona direla medio.
Frantzian esaterako 250.000 abelburu sakrifikatu dituzte azken hilabeteetan, eta Espainian 50.000 inguru. Euskal Herrian dena den momentuz ez da ugaritu joera hori, ukuioen egoera oso larria baldin bada ere. Egoera txarra baldin bazen, horri gainera lehortea gehitu behar zaio eta horrek duen eragina baserri eta etxaldeetan. Ekonomian murgilduta kanpo merkataritza markak hausten ari da 2022 urtean inflazio handiak hauspotuta urtarrietik uztailera 25,4% handitu da Euskal Herriko enpresek atzerrira bidalitako produktuen balioa. Aiara Deurretak emango dizkigu xehetasunak, Adi. Esportazioak 25,4% igo dira uztailera arte Hego Euskal Herrian. Kanpo merkataritza handitu da eta 25.500 milioi eurokoak izan dira esportazioak 2022ko lehendabiziko 6 hilabeteetan. Gaz erosketa handien eraginez, uztailean parekatu dira esportazioak eta importazioak. Izan ere, esportazioak baino gehiago igotzen ari dira importazioak eta horren arrestako bat da produktu energetikoen erosketa asko handitu dela. Udan alaber, erreserbak betetzeko ahalegin handia egiten ari dira Europako Batasunean eta GLNA ezartzeko bietako bat da Bilboko portua. Uda lehor eta beroak gainera gazaren kontsumo handitu du eta horrek gehiago importatzera behartu du. Horrela, Espainiako Merkataritza Ministerioen arabera, uztailean, produktu energetikoetan 1.200 milioi euroren importazioak egin ditu Bizkaiak, handik sartzen dira guztiak. Izan ere, Bizkaiak importatutako produktuen 73,6% izan dira gaz eta petrolioa. Urte osoan berriz, ia 5.000 milioi izan dira iazko halako 2 baino gehiago. Bada hidrokarburoen erosketa handi horiek kanpo saldori eragin diote, bestela zanda, esportazioen eta importazioen arteko aldeari. Izan ere, Euskal Herria herrialde esportatzailea da, bere industrien piso handiari esker, baina aurten asko apaldu da. Zehazke uztailean ia parekatu egin dira esportazioak eta importazioak. Lehenengoak 12,6 igo baitira eta bigarrenak 60,5. Bestaldetik, Superberriako beharginek euren borroka irabazi dute, Aiara Deurretak azalduko digu. Superberriak supermerkotako zuzendaritzak bertan bera utzi du 30 langilei kaleratzea ekarriko zuen enplegu regulazio espedientea. Bada langileek greba mugabearen garaipena ospatu dute, izan ere, LAB eta Komisio Superiora sindikatuak deituta, irailaren 11an lan uztea abiatu zuten BM markapean dauden Bilbo, Amurrio, Laudio eta Ugaoko Superberriakeko langileek. 5 greba egun izan dira iragarrita geneukan greba mugagabetik, baina 5 egun oso intentsio egiten dira, oso gogorrak egiten dira ere borrokan egondara eta irabazteko aukerak genituela ikusten genuen arren, azkenean aurkeztu duten erea ezelako sostengatzen, datuetan ezen sostengatzen, eta beraz horrek indarrandia ematen ziogun aldi berean ziurgabetasun egoera oso handi bat da. 70 lanpostu kolokan daude eta horri aurre egitea psikologikoki eta emozionalki oso zaila da. LAB eta Komisio Superiora sindikatuek enpresak arrazio ekonomikoak ez zituela erregulazio espedientea ezartzeko uhartarazi zuten, eta horregatik exigitzen zuten espedientea baztertzea. Guk hasieratik defendatzen genuen zertzen hauek oso ondo funtzionatzen dutela, oso toki honetan daude kokatuta eta oso kutxa onak egiten dira. Erregulazio espedientea bertan bera utzi du enpresak, baina borroka ez dela amaitu nabarmendu dute. Superberriakeko den aktibitatea eta euren lanpostuen mantentzea bermatu arte handotuta jarraituko dute, baita Superberriak eta BMSopeko enpresekin harremanetan ere. Gaur egungo jabeek jarduera bertan bera utzi nahi baldin badute, guk defendatzen duguna da hori ardurarekin egon behar dela eta egon beharko dutena dela erosle bat bilatu. Eta horretan negoziazio horretan dabiltza, orduan momentu honetan pilota euren teiatuan dago, eta badirudi aurrera doala, baina argi dago ezin garela lasaitu, ernetan tolatuta jarraitu behar dugula, bada espada. Ordea ArcelorMittaleko Espainiako zuzendaritzak aldi baterako lan erregulazio espedientea proposatu du 2023ko abenduaren 31 arte Espainiako estatu osoan erregulazioa eztabaidatzeko negoziazio batzordea eratu du enpresak, non LAB, UGT eta Komisiones Obrera sindikatuek parte hartzen duten. Bada gaur eta bihar artean sindikatuak eta zuzendaritza bilduko dira erregulazio espedientea negoziatzeko. Sindikatuek hala ere dagoeneko ezezkoa eman diote erregulazio espedienteari, alabaina
baina negoziazioak jarraitzen du. Zuzendaritzak ez baitu behar sindikatuen babesik erregulazioa ez hartzeko. Elak eta Labek joan den astean iragarri zuten ez zutela erregulazio espedientea babestuko, besteak beste, enpresak arrazoi ekonomikoak ez dituelako eta negoziazioa Euskal Herri mailan egin nahi dutelako. Edo nola ere, sindikatuen arabera ArcelorMittalek erregulazio espedientea ezarriko du eta hori horrela izan ez gero, Elak eta Labek jakitera eman dute, langileen eskubideen alde dituzten tresna guztiak erabiliko dituztela. Nafarroako Volkswagenen lantegiaren etorkizunak kezka sortu du ere, konpainiak autoelektrikoen ekoizpenaren zati bat Landabengo lantegitik Kataluniara eramateko asmoa iragarri duelako. 2026tik aurrera izango litzateke hori. Bada iragarpenak ezjakintasuna eta haserrea eragindu beharginen artean horrela, erabakiak beharginengan izan ditzakeen ondorio ez aritu da gurean, Igor Peñalver Volkswageneko langile batzordeko kidea. Orduan ez dakigu egia den, orain faltatzen dugu enpresak edo taldeak hau berrestea, orain ditugu zuhurtziz, eta gainera ez dakigulako zenbat ordu kopuru kostatzen da kotxe elektriko bat egitea, horrek ere erabiliko lukeelako. Orduan oraingoz, pixka zuhurtziz. Eta Nafarroatik mugitu gabe Europako mugikortasunaren astera batu da urten, Iruñako udala ere, bada hori aitzakitzat hartuta jakin nahi izan dugu bertako biztanleek ze garraio mota erabiltzen duten eta zergatik galdera hauei erantzuna bilatzeko kaleratera da Iruñako 11ko lantaldea Sandra Urra. Kotxea, autobusa, txirrindula asko dira hirian zehar mugitzeko aukerak. Europako mugikortasunaren astea dela eta iruñarrei galdetzera atera gara ea ze garraio mota erabiltzen duten eta zergatik egiten duten auto hori. Bueno, kotxea eta txirrindula. Bueno, Vilagesa de autobusa, ni herri batean bizi naiz, orduan, segun debei guraren arabera eta hola, baina, normalean autobusa edo txirrindulan mugitzen naiz. En mi ciudad es que es una ciudad pequeña, entonces normalmente voy caminando. La Villavesa. Normalean txirrindula beti, ni joaten ez nire txirrindularekin, Julen berearekin, edo patinetea, eta Mikele txikitxoa eramaten dut atzean txirrindularekin karro batean. Yo, vehículo, el coche. Bueno, txirrindulan ibiltzea eta hola, kirol pixkete egiteko, eta gero uste dut debei kontaminatzeko inbeste, olakorik ez, eta pixket hortik. Comodidad. Una plaza de parking en la Plaza del Castillo y comodidad para trabajo y para todo. Alde batetik erosotasunagatik, hemendik gertu bizi naiz eta auzoan bertan aukeratu dugu eskola, eta nire lana ere badago hemendik nahiko gertu, eta ekologismoagatik ere, kontaminazioa ez egiteko eta hori bai. Y para hacer ejercicio a mi edad también. Porque es lo único que tengo, no tengo coche. Sí, y lo que me sale más cómodo. Badari berdinetik tiraka Euskal Autonomia Erkidegoan Bizit Euskadi Garraio Publikoan izeneko programa pilotua aurkeztu gaur Javier Hurtado Turismo, Merkataritza eta Kontsumo Sailburuak ekimenaren berri 2022ko mugikortasunaren Europako astearen barruan eman du eta taxiaren zerbitzu publikoko gidariek Araba, Bizkaia edo Gipuzkoa bisitatzen duten pertsonei jakinarazpenak eman ahal izatea eta zerbitzua sustatzea du helburu. De Euskadi en transporte público, que va en consonancia con otras medidas que se están tomando, como por ejemplo en Donosti con el parking disuasorio o el proyecto que ha presentado la Diputación de Álava con Álava-Bus y la conexión con el turismo, de colaboración entre todas las administraciones en ese turismo sostenible y en esa movilidad sostenible. Destacar, como bien han dicho, que somos un referente en electrificación de taxis y de esas medidas de sostenibilidad y las queremos conectar de forma clara con el turismo. Gaizalatuta berriz aipatu gulerroburetan ere Eusko Jaurlaritzak helegitea aurkeztu du Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako udaltzainen lan poltsan euskarazko B2 maila beharrez dela dioen epaiaren aurka bingen Zupiria bozeramaile eta Kultura eta Hizkuntza Politikako Sailburuak atzo berretsi zuenez, bat etorri dira gobernuaren barruan Nerea García.
UGT sindikatuak Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan udaltzain izateko lanpoltzari jarri zion helegitean aldeko sententzia jaso du. Gasteizko administrazio auzitegiak ebatzi duenez, euskarazko 2 maila ez da beharrezkoa egiaztatzea 2021eko lanpoltzako sarbidea izateko. Gauzak horrela Eusko Jaurlaritzak ebazpen horren kontra joko du eta iragarri duenez errekurtsoa jarriko du. Gasteizko administrazio auzitegiaren sententzia da eta UGT sindikatuak udaltzainen 2021eko lanpoltzari jarritako helegiteari erantzun dio. Sententziak dioenez, euskarazko B2 maila egiaztatzea ez da beharrezkoa poltzan sartzeko eta irizpide hori bete ez zuten hautagaiek deialdian onartu behar dituzte. Eusko Jaurlaritzak berriz helegitea aurkeztuko du epaiaren kontra, salatzen duenez urte hauetan egin den bidea epaiak ez du aintzat hartu. Uste dugu, orain ezagutu den epai honek edo sententzia honek ez duela aintzat hartzen 40 urtez gure administrazioetan egin den bidea eta horregatik hartu dugu edo hartuko dugu errekurtsoa aurkezteko erabakia. Horrekin batera, sindikatuak ez datoz bat ebazpenarekin eta salatzen dute erabakiak euskaldunen hizkuntza eskubideak murrizten dituela. Euskaraz lan egin eta hartatua izateko eskubidea urratzen dituelako. OPE bateratu edo lanpoltza bateratu honek ere ez dituela euskaldunon hizkuntza eskubideak bermatzen eta hemendik elatik eskatzen dieguna da gure udalei bakoitzak bere epe propioak egin ditzala, lanpoltza propioak, horrela bakarrik bermatuko baita euskaldunon hizkuntza eskubidea. Lab sindikatuak herritarrekiko hurbiltasuna eta integrazioan oinarritutako tokiko polizia eredu bat defendatuko du. Eta horretarako besteak beste udaltzen euskaldunak behar ditugu. Herritar guztion hizkuntza eskubideak errespetatuak izan daitezen. Sententzia eman duen epaileak otsailean Laudioko udalean lankile bat berriz onartzeko agindua eman zuen, euskara munduko 5. hizkuntza zailena zela argudiatuta. Eta euskara hizpide hitzez ekiteko garaia leloarekin egingo da 3. euskaraldia, azaroaren 18tik abenduaren 2 15 egunez pandemiaren ondotik sozializatzeko gogoa sumatzen da, eta horretarako hizkuntza behar da eta euskarazko praktikak eratzera dator ekimena. Ariketan sakondu eta eremu berriak irabazteko asmoa azaldu du ekimenak. Euskaldunaren kupo hori dut betea, esanekoa izan eta bakea, aski alda maite dut ozen esatea. Euskaraz bada zerbait, hitzeko izatea. Esazu hitz bat asendotuko naiz, hitz bakar bat esuak izten du maiz. Martxan ipini ahota belarri, ari entzunari. Zu etxerako eta zu kalerako, jolaserako eta lanerako. Martxan ipini ahota belarri, ari entzunari. Bukatzeko Ainhoa filmaren soinu bandari erreparatuko diogu aste honetan, musika zuzenean saioan Elkar diskoetxeak argitaratu duen vinilo bikoitza aitzaki hartuta. Protagonistei elkarrizketak, zuzeneko musika eta bestelako bitxikeriez osatu da erreportajea. Ostegunean gaueko 10etan saio osoa ikusgai izango duzue, 11 telebistan, 11.eus atarian eta sare sozialetan hemen doakizuela egin bat. Euskaraz, aldo yo ser black and bass.
second best. Bada, asteazkeneko kontuak horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan lerrobuetan azaldu legez, Xabier Legarreta Eusko Jaurlaritzako migrazio eta asilo zuzendaria izan da gurean, eguerdiko magazinean, gonbidatu nagusi gisa eta haren elkarrezketarekin utziko zaituztegu jarraian. Horren bestez, besterik ez gure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak, guztiak eta gehiago, nahi duzuen aldiro 11 atarian ondo izan eta bihar arte. Egunero legez eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, horretarako gaurko gonbidatua dugu Xabier Legarreta, Eusko Jaurlaritzaren migrazio eta asilo zuzendaria. Eguerdion, ongi etorri Hamaika Telebistara. Eguerdion bai. Urte beltza izaten ari da muga zeharkatu edo mugak zeharkatu nahi dituztenentzat, nahi dituzten migratzaileentzat. Nolako izaten ari da urte hau, behintzat Irungo muga horretan? Bueno, Irun beti egonda dagoen lekuan hor mugan, baina egia da 2018tik ona iragaitzeko migrazio fenomenoaren fluxua asko izen da azken urteotan, ez? Hori dela eta azken urteotan administrazio desberdinak batu gara eta koordinatuta ibili gara purbet honen fenomenoari aurre egiteko, ez? Egia da, azken urteotan heltzen dizen flujuak gero eta handiagoak dira, eta egia da bebai azken urte bietan ikusi ahal izan dugu iragaitzeko migrazio fenomenoaren arpirik gogorrena da. Eta da azken baten pertsonak hasi dizela euren bizitza galtzen bidasoako uretan, eta benetan hori bizitzen dugunean oso gogorra izaten da. Norek erantzukizuna da horrelakoak gertatzen direnean? Olako gertakariak gertatzen dizenean nik uste dut gizarte osoaren porrota dela eta sistema osoaren porrota, ez? Zoritzarrez, hau konpontzeko ez da administrazio bakar baten erantzunkizuna edo elkarte baten erantzunkizuna, ez azken baten, nik uste dut hemen Espainia mailan badagoela erantzunkizun bat, baina batez ere Europa maileko gai pendiente bata, ez? Dena den, behin baino gehiagotan aipatu izan duzu, frantses poliziak hartzen duen jarrera, Irungo muga horretan, nolakoa da jarrera hori? Nik honetaz, behin eta berriz argi eta garbi egin dut berba, ez? Nik uste dut ganera tapujo barik egin behar dela berba eta gauze batzuei izen eta bizena jarri behar txagule, ez? Aspalditik ona, Frantziako poliziak martxan jartzen dituen kontrol selektiboak eta kontrol rasistak diez, eta holan esan behar dugu, ze holan da, ez? Eta horretaz aparte, beste aktuazio ilegalak eroaten dauz martxan, ez? Devoluzioak eta bar. Eta nik uste dut hori salatu egin behar dela, eta izenak eta bizena jarri behar txagu horreri, ez? Horren ondorioz, ikusten dugune da, Irunera heltzen dizen migranteak, alegin egiten daude beste bide batzuk topatzen azken baten Europara heltzeko, ez? Eta gehienetan horrek bideak askoz be arrisku gehiago egiten daude eta noizipein topaten gara bidasoako uretan baten batek bizitza galtzen dauena. Eta gero bestalde batetik ikusten ari gara zelan honen ondorioz bebai Irunen inguruan hasi dizela bebai mafiak batzuk, mafiak eta agertzen, ez? Eta honek mafiak azken baten negozioa egiten daude drama honetan, ez? Frantses poliziaz aritzen ari gara. Aldaketarik sumatu duzue hauteskunde zikloaren ostean? Ala denak berdin jarraitzen dugu? Normalean, hauteskundeak eta dagozenean eta indartu egiten dize kontrol horrek, ez? Halan da guztiz, zifrak ikusita, aurtengo zifrak igezko zifren antzekoak dira, dakusen datuak ikusita, eta horra askorik ez da aldatu. Bide seguruak, ez? Horixe da hainbat elkartek eta migrazioaren aldeko ahotzek esaten dutena, ez? Horixe dela beharrezkoa horrelako dramak ekiditeko, bidazoan gertatzen direnak esaterako. Zein neurri hartu beharko lirateke bide seguru horiek izateko? Nik uste dut hemen adostasun zabal bat dagoela
bai ameko administrazioen artean eta baita hirugarren sektoreko entitate eta elkarte desberdinen artean, ez? Guk hemen eskatzen dugune da behin eta berriz transito seguruak, ez? Eta horretarako nik uste dut korredore humanitarioak beharrezkoak dizela honek transitoak neurtzeko, ez? Soluzioa jarraitu behar da inzidentzia egiten, ez? Oindala 10 egun adibidez, senatuan eztabaida bat egon zan oindala 10 egun, Euskal Herria Bilduk aurkeztu zauen ekimen bat, bapurbet Irungo egoerari buruzko ekimen bat, eta iniziatiba horretan Euskal Herria Bilduk eskatzen zan dauen korredoreak, baina gero alderdi sozialistaren enmendakin bat onartu inzan, eta hor azkenean korredorearen hitza desagertu inzan, eta hor badago bidea, nik uste dut hemen politikaz aparte arlo humanitarioa beharrezkoa da eta bat egin behar dugu benetan honek korredoreak eskatzeko orduan, ez? Italiako hauteskundeak izango dira baita ere igandean, aurreikuspenen arabera ultraeskuinak irabazten baldin badu, aurreikustekoa da mugak are gehiago indartuko dituztela bertan, zen nolako ondorioak ekar ditzake honek? Italiaren emaitzen arabera hor geu babesa emoten zagu beste proiektu bateri, Aitamari proiektuari, Aitamari itsasoan hartzen dauzenean errefuxiatuak arazoak eukiten ditu baimena lortzeko porto batera basartzeko, ez? Oso importantea da jakitea Italiako emaitza zein izango dan, ze horren arabera seguramente barazo gehiago eukiko doguz gero horrek baimenak eta lortzeko, ez? Irungo mugaz aritu gara baita ere, aipatu duzu askok eta askok aurrera jarraitu nahi dutela, Frantziara joateko edo eta Europako beste herrialde batzuetara joateko, baina batzuk hor Irunen gelditzen dira, ez atzera ez aurrera, zenolako egoeratan bizi dira? Oso gitxi dira azkenean Irunen geratzen dizenak. Irunera heltzen dizen euneko 85 baino gehiago argirako nora joan gure dauen, ganera gehienak edo senitartekoak edo lagunak dakoie edo Frantzian edo Belgikan edo, eta perfila oso argia da. Da gizona, 25 urteko gizonatiez, paltsak eta gehienak frankofonoak. Normalean joaten dira edo Frantziara edo Belgikara, ze eurek frankofonoak diez eta eurentzako askoz berrezaue da horretan lekuetan integratzea. Eusko Jaurlaritzaren aldetik, estrategia zein da kasu hauetan? Euskal Herrian gelditzeko lana egiten duzu esaterako? Nik uste dut importantea dela gai honetaz berbaiten dugunean kontestualizatzea, ez? Gaur egun migrazioko politikak, estrangeriako politikak eta mugen kontrolako politikak ez dira gure kompetentzikoak, estatuatako kompetentzi osoa. Halan da guztiz ameko egoera ikusita, guk ja aspalditik irekita daukaguz errekurtso batzuk, adibidez asiloko eskatzaileei zuzendutako errekurtsoak badaukaguz, sistema estatalan espadizen sartzen eta kanpoan geratzen dizenean, hor daukaguz bai oinatiko errekurtsoa, bai Tolosakoa, bai Berrizekoa bereziki zuzenduta, emakumei zuzenduta eta emakume eta adin txikiko jenteari zuzenduta, eta gero iragaitzeko migrazioari lotuta hor Irunen badago oinarrizko errekurtso bat, oinarrizko errekurtso hori Estatu Espainolaren errekurtsoa da, programa baten barruan dago, baina Eusko Jaurlaritzak bai laguntzen dauz, hor barruan eitzen dizen inbertsioak eta hori geu ordaintzen dugu, baina bertako errekurtsoa ez danean kapaz heltzen dizen flujoak hartzen, momentu hortan aktibatzen da kontingentzi plana, eta kontingentzi plan horretan hor bai kudeatzen dugu Eusko Jaurlaritzatik 100%. De hecho, urtarrilean errekurtso barri bat ireki izan Irunen, 150 plazarekin, eta momentuz ez da erabili
ze ez da izan behar kontingentzi plana aktibatzea, bai alanda guztiz gu prest daukagu edozein momentutan erantzun behar badan kapazitatea eukitzeko erantzuteko, ez? Asiloa aipatu duzula zein da balantzea, zein da argazkia, eskatzen dutenetatik zenbatek lortzen dute? Oso gitxi, oso gitxi. Europa mailan nik uste dut Espainia dela gitxien onartzen dan lekua, ez? Nik uste dut 82% gora ez estatu egiten diez. Eta hori dela eta normalean honek eskatzaileek ezetza heltzen danean sistemara sartu dizenak asko kaleratu egiten diez, eta hori dela eta bere garaian onartu zen edo martxan jarri zen bai oinatiko errekurtsoa eta bai Tolosakoa. Eta Euskal Autonomia Erkidegoan gelditzen diren edo behintzate orain bizitzen diren migratzaileak zer nolako baldintzetan bizi dira? Bueno, danataiku dau, ez? Migrazio fenomenari buruz berbait egiten dugunean, ez da bakarrik iragaitzeko fenomenoa edo adin txikiko menak eta jenak deitzen dugun kolektiboa, ez? Gaur egun Euskal Autonomia Erkidegoan 10,10 atzerritarrati, ez? Eta honek danataiku dau, badago eskariak edo preokupazioak dakoienak antzekoak diez, ez? Lana, etxe bizitza, eta olako preokupazioak, ez? Lan aipatu duzula berriki atzerritarren legean aldaketa bat eman da, hain zuzen ere administrazio irregularrean dauden migrantei lanerako sarbide hori errazteko asmotan, nola baloratu duzu aldaketa hori? Ondo, nik uste dut aurrera pauso bat ala, oraindikan zalantza asko daukaguz, momentuz, letra bakarrik irakurri dugu, ez? Gero, argitu inbiarko da, gauza asko, no? Baina egia da, orain arte, baimenak eta kudeatzeko orduan, eskatuten zandan arraigo soziala, arraigo laborala, eta oin sortu da, formakuntzako arraigoa, oraindikan ez dakigu norarte ahal izango dan justifikatu kurtso batzuk, aurrera pauso importantea eta beti be errestea honek baimen prozedimentua albiste hona da. Atzerritarren legeaz hitz egiten beste aldaketarik ikusten duzu beharrezko lege horretan? Bai, ze azken baten, oingo aldaketa bakarrik fokalizatu da mundu laboralean, ez? Eta, badauz beste arlo batzuk, hobetu inbiar dizela, ez? Alde batetik, prozedimiento administratiboak, askotan, behin eta berriz eskatzen txagu atzerritarrei, dokumentazio berbera, arazo pilo bat eukiten nabie, zain zita edo zita hartzeko polizia bulegoetan eta gero, arazo pilo bat egoten diez eurek dakarren titulu akademikoak homologatzeko, eta hor badagoz gauze pilo bat aldizenako betu, eta nik espero dut gitzik-gitzike hobetzen joatea, ez? Azken urtean Euskal Autonomia Erkidegora etorritakoen argazkia, zein da pentsatzekoa dagean Ukrainako gerraren ondotik datua altuagoa izango dela beste urte batzuetan baino? Dakusen datuak diez, 10,10 dizela hori momentuan, eta egia da Ukrainiako krisia dela eta jente barria etorri dela, baina bebai etorri dira beste leko batzuetatik. Dena den, Ukrainako refuxiatuek batzuek hartu dute berriro ere Ukrainarako bidea, ez? Zeintzuk dira datuak edo zein dagoera? Hor, danataiku daude bai, ez? Guk daukagun azken datua ustailaren amaierakoa da, eta, dakusen datuak, diez, ustailer arte, ameko polizi bulegoetan, ia 3.800 ukrainiar, eskatu dago ere protekzio internazional hori, eta gero bestalde batetik, igezko ikasturtean ia 780 ume
amaitu inzauien igezko ikasturtea. Oin irailearen 29an daukagu berriro be koordinazio maila deituta, eta irailean seguramente ikusiko dugu zeintzut izen oingo datuak, ikusiko dugu zemat ume amaitu zauien igezko ikasturtea eta zemat matrikulazio berri edo emondiez oin irailean, ez? Eskolez ari garela eta Ukrainako errefuxiatuak hainbat aurrak izanik, ez, nolakoa izan da prozesu hori, erronka handia izan delako, ez? Erronka handia izan da, ze, hor, nik uste dut administrazioen artean barriro belortu dugula daukagun habitoa gure arteko koordinazioan eta baita hirugarren sektoreko entitateekaz batera, hori formula hori emaitze onak emoten dauz, ez? Hemen hasikera batetik martxan jarri genuen koordinazio mai bat, mai horretan Euskal Autonomoko administrazio desberdinek batu inginen, eta Jaurlaritzako departamento desberdinak, hezkuntza saila, osasun saila, ertzaintza, pilo bat departamento guztiak, eta gero, nola ez, hirugarren entitateko sektoreak bai sistema estatalan barruan lan egiten duten entitateak, eta baita migrazio arloagaz esperientzia dakoien entitateak. Hazen da lehen ikasturte honetako balantzea, integrazioari dagokionean, nola moldatu dira Ukrainatik etorri diren aur guzti horiek herrialde berri batera, hizkuntza berri batera? Ez da erresa, eta ganera horretaz aparte, karga emozional handiagaz etorri dira gehienak, ez? Ezin gara ahaztu, etorri dizenak, etorri diez, gerra batetik, eta horren ondorioz, karga emozionala itxela, ez? Gure preokupaziorik handizena esan da, ona etorri dizen Ukrainiar gehienak sistematik kanpo dagoz, sistema estatalatik kanpo dagoz. Sistema estatala ja Ukrainiako krisia sortu orduko ja nahiko tensionata egonda, eta gaur egun aldugu esan ona etorri zen Ukrainiarrak gitxi gora bera 20-25 bakarri dago sistema estatal horretan, ez? Gehienak sistematik kanpo dagoz, edo euren senitartekoen etxeetan, edo ameko familietan, kontutan eduki behar dugu Ukrainiako krisia sortu orduko Euskal Autonomia Erkidegoan ia 3.500 Ukrainiar bizitzen zan dizel gehienak, ganera 50% Gipuzkoako lurraldean nahiko lokalizeta, ez? Orduan, etor dizen gehienak ja binkulo bat eukidagoie hemen, eta gure esfuertzo esan da batez ere sistematik kanpo dagozen pertsonari zuzenduta. Aipatzen duzunaren ildotik, zenolako garrantzia hartu dute Euskal familiek harrera prozesu horretan? Nik uste dut erantzuna oso positiboa izan dela, ez? Euskadi betidanik esan da herri solidario bat, eta Ukrainiako krisia eukidogunean horbe igarri da Euskal gizarte solidarioa dela, ez? Inklusioa hitz egiterakoan ere hori da zutapetako bat, ez? Segregazioari nola aurre egin, kolektibo migrantea batzutan lotzen da, ez? Segregazio prozesu horrekin eskoletan ere, hezkuntza legea eztabaidatzen ari den honetan, zuretzako zein da gakoa guzti honetan? Nik uste dut hezkuntza sailetik bide honetatik doazela, ze aurten ireki daude parte hartze prozesu bat, honetaz berbaiteko, hezkuntzako sailburuak barri emon zauen zelan datorren urtean, 2023an, gure dauela sinatu itun bat, segregazioari buruzko itun bat, ez? Nik uste dut, albiste ona dela, baina baita be pentsaten dut, eskoletan pasaten den arazoa edo ez da bakarrik hezkuntza saileko ardura bat. Nik uste dut parte hartze prozesu hau irekitzen danean, nik uste dut gauze gehiago utaz reflexionatu egin behar dela, ez? Etxe bizitzako politika, zeirraitik etorkinak joaten dire auzo batera eta ez bestera, ez da bakarrik eskoletako asunto bat, baizik eta askoz bez zabalagoa. Baina, alan da guztizue, nik uste dut bide honetatik doala, bebai, hezkuntzako departamentoa ireki dauen parte hartze prozesu honegaz.
gizarte mailan esaterako, nola ikusten duzuzuk migrazioaren gai hau? Onartzen da? Nik uste baietz, ez? Eta, de hecho, ikuspegi urtero argitaratuten dau barometro bat, non purbet aztertzen da zein dan euskal gizartearen percepzioa migrazioaren aurrean. Eta gerota nota handiagoa ataratzen dau gizartea. Baina, alanda guztiz behin ikuste dut erronka potolo batakule ametik eta urrengo urtetara, ez? Euskal gizartea, aniztasun kulturala gerota handiagoa da, eta hori positiboki ikusi behar dugu, ez? Nik uste dut, gainera, gaur egun munduan zehar, herri progresistenak diez benetan ondo kudeatu indauienak aniztasun kultural hori, ez? Nik uste dut, momentuan, administraziotik daukagun erronkarik handiena dala zelan kudeatu aniztasun hori, eta beti be arlo positibotik, ez? Positiboki baloratuta, ez? Gizarteak duen beste kezketako bat bada, gizarte geroz eta zaharkituagoan bizi garela, ez? Migrazioak zein eratara lagundu dezake honetan? Nik uste dut, momentuan daukagun datuak hasi ikusita eta reto demografikoko politika peor dagoz, migrazioa beharrezkoa da. Beharrezkoa da daukagun sistema mantentzeko. Baina kontuz, migrazioa behar dugu, baina migrazio fenomeno naturala da. Honegaz gure dut esan, oin beharrezkoa dela migrazioa daukagun sistema mantentzeko, bai espasan migrazioa fenomeno natural batala eta ondo etorria izan behar da alanda guztiz. Xabier Legarreta, Eusko Jaurlaritzaren asilo eta migrazio zuzendaria, eskerrik asko Hamaika telebistara gaur etortzeagatik. Mi esker zeueri. Musika baino artista bat pentsatu dut aukeratzea batez ere sekulako eragina eduki duelako nire ibilbidearekin, ez? Eta nola ez hori James Brown jauna da, Godfather edo padrinoa, eta beraren esker beste dena sortu izan delako, ez? Punk musika, hip-hopa, hausa, disco musika eta bar eta bar. Ez da izango bat, baizik bi, 1972an argitaratu zen Akelarre sorta bat diskoa, Euskal Herriko Herri Gogoan disketxean kaleraturikoa, William S. Fisher, afroamerikar artistarena. Disko hau bitxia da batez ere Euskal abesti herrikoien moldaketa bat duelako, ez da? Moldaketa hori musika beltza, soul, funk, jazz, groove eta psikodelia ikutua duen jantzi horrekin egina dago, eta 1972an kaleratu zen, aurten 50 urte betetzen dira, eta horren aitzaki horrekin, elkarrekin egin dudan bilduma proiektu bat, Katebegiak izenekoan sartu dugu kantua, eta elkarrekoak argitaratu dute jendeari erakusteko vinilo formatuan noski. Eta beste bigarrengo diskoa, honek zer ikusia dauka nire musika ibilbidearekin, musikaria esaten dudanean disko jartzailea, da De La Soul is Dead, De La Soul hirukotearena, New Yorkeko hip-hop talde ospetsuarena. Ez da haien lehen diska, baizik hirugarrena, eta nahi sekulako eragina eman zidan disko hurak
eta ikusi nuen beste motak ezberdinak zeudela musika sortzeko, ez? Kolaxak eginez, samplerraren erabilerarekin beste diskoko zatitxoak hartu. Kantu bakarra. Zaila da, ez? Orduan esango dut, azken aldian asko gustoko dudan kantu bat. Da Nigeriar rapera bat, Londres hirian bizi dena, Little Sims izenekoa, bere azken diskako Point and Kill diskoa sekulakoa iruditzen zait, Afrikar ikutua duena, eta bideoklipa erabat gomendagarria da. Beti gustatu izan zait Lelo bezala, ez? Don't worry, be happy, nire itzaiagatik, eta Bobby McFerrin handiaren abestia eta hitza. Eta bigarrengoa, asko ere gustatzen zaidana, da Fight for your rights. Izatez, izenburua Fight for your rights da, baina gero jarraitzen du to party edo for party, ez? Festa egiteko burrukatu itzazu zure eskubideak, ez? Eta nola ez Beastie Boys taldearena. Egingo dut hemen nolabait nireganatu galdera, ez? Eta zentzu honetan, aipatuko dut, demagun azken 20 urte hauetan izan den nire inspirazio edo, esango nuke, puntuan hartzen dudan ekoizle, musikari eta disko jartzailea. Zuzen Will Holland izena du, erresuma batukoa da, baina denok ezagutzen dugu hobeto Quantic bezala. Estiloak oso antzekoak ditugu, musika beltza afroamerikarra, berak eukizuen soul talde bat, Quantic Soul Orkestra, beranduago Kolonbiara joan zen, eta kumbiarekin eta egin izan ditu hainbat disko, disko jartzaile gisa ere sekulakoa da, eta sorte handia dut, elkar ezagutzen gara, Euskal Herrian egon zen, bitan, eta elkarrekin egon ginen, eta oso roiona, eta Quantic. Neri